Zenide maiteok, abendunaldia itxaropenaren sasoia dugu. Urtero, kristauen bihotzetan itxaropenezko jarrera berbizten da. Horrela, gure jaunaren jaiotza ospatzeko prestatzen garan bitartean, berriro ere bera gugan etorriko dela gogoratzen dugu. Gure bizialdeak itxaropenez beterik bizitzera deitua gagoz, baina gogorkeriz, norberekeriz eta individualismoz beterik dagoan gure gaurko mundu hau ikusirik, utzirik dagoan gure leiza ikusirik, edo behar bada gure egoera pertsonala hausnartuz, eta hor gaixotasuna, noraeza edo bakardadea dagoela konturatzerakoan, itxaropenerako errazoi gutxi aurkitzen duguz. Egoera latxorretan, gaurko gizon emakumei itxaropenerako errazoiak oraindik egon badagozalaren barririk benetan zabaldulei eleizak abendu barri baten. Edo gure mundu honetan, gure eleizan edota gure egoeran gauz guztiak bardin jarraituko dabela. Eta benetako itxaropenerako bihotzak piztu egiten dituan itxaropenerako lekurik ez dagoala errealismo osoz onartu behar egi dugu. Galdera hori erantzutekoan, gure itxaropena zertan datza aurkitu beharko geunke. Askotan, gure bakoitzaren indar bakarretan, buru argitasunean, gaztetasunean, edo daukagun diru, gauz, edo afektibo harremanetan jartzen doguz gure itxaropen guztiak. Eta bertan bera izten gaituenean, lur jota aurkitzen doguz gure buruak. Zertan jarri beharko geunke gure itxaropenak eta gure itxaropenak. Zertan esan baino, norengan jarri beharko geunken. Pertsona bat data gure itxaropenaren oinarri bakarra. Jaunaren aurpegiaren ezaguera, Jesusek bere jaiotza, bizitza, eriotza eta berbizkundeagaz aurkeztu deuskun aita jangoikoaren maitasunezko eta errukizko aurpegia. Gure jainkoa ez da gugandik aparte dagoan jainko bat. Berak, mundu honetara etortea gura izan dau. Horrela, munduan garan emakume eta gizon guztiak bizi dugun esperientzi sakonak gugaz alkar banatzea gura izan dau. Berak, gure bizitetako iluntasunetan, samintasunetan, gaixotasunetan partea hartzea gura izan dau. Gu inoiz, bakarrik sentidu ez gaitesan, eta gure bizitzetako egora guztiak itxaropenez bizi daiguzan. Horrela, negar egiten dugunean beragan jo daigun, berak benegar egin ebala jakinik. Samintasunez beterik gagozanean, beragana jo daigun, bera be samina sentitu ebala jakinik. Tristurak, gure bihotzak menperatzen dituanean, beragan jo daigun, bere bihotza betriste sentitu zalaiakinik. Gure jainkoa ez dago gugandik urrun, oso gertu baino. Egia esan da, gure jainkoa gure zain dago. Bera da gu itxaroten gaituena, guk bera itxaron daigun. Jesusek, jainkoak, ez deusku ezerkentzen, dana emon baino. Jesusek ez gaitu epaitzen, munduak bai. Munduak epaitzen eta kondenatzen gaitu. Jesusek barriz parkatzen gaitu. Beragaz, itxaropena dakar eta jainkoak benetan maite gaitu. Guk sumatzen ez dugun maitasun maitagarri bategaz maite gaitu, eta gure zain dago maitasun horri baietz esan deiogun. Horregaitik, gaur ere benetan itxaron gainke
maitasuna eta errukia nagusi urtengo direla. Bera jainkoak, gizon eginaz gure mundu honetako bizitzan parte hartzea gura izan dagoelako. Gugaz betirako geratu dalako eta dagoeneko atzera egiterik ez dagoelako. Gure itxaropena ez da gure indarretan oinarritzen, gure zain dagoan jainkoagan baino. Aprobetxai daigun abendualdi denbora hau, gizarte, eleiza, familia eta pertsonalez beragaz aurkitzeko. Bera gure zain dago, bera zure zain dago. Hausnartu zaitez alaitasun eta postasun osoz baietz erantzuten.